argi eta garbi. Eta erosten dana juten dana, ere juten da gutxi patzea. Eta dare gauzak patuin behar dianak. Kultibo biologiko, gutxigo ematen da. Galastigoa da. Produkto ona naturala, ez zaio sartzen kimiko kaunditzeko, itxura gehiago ukitzeko, ordaindun behar dira. Eta, klaro, hoi da konsumidore ere responsabilitate daka hortan. Leno, oindala urte asko, esaten zuten bazkaltzeko, familia bat bazkaltzeko jartzezala soldatako diru erdila baino gehiago. Orain jartzen da soldatatik erena baino gutxigo. Eta oaindikan gutxiago nahi dugu. Eta dare gauz, oain igual jantzietan eta gehiago nahi dugu gastatu. Kotxetan, zapatetan, etxetan. Eta bazkaltzeko janarietan gutxigo. Guk aukeratzen ditugu zer nahi den.